Zuzenean edo diru laguntzen bitartez, instituzio publikoak dira ekitaldien sustatzaile nagusiak gurean. Baina gero, ez dut inolako kontrolik ezartzen langileon lan baldintzen inguruan. Hitzarmen kolektibo batek aukera emango digu, enpresen eta sustatzaileen aurrean gutxieneko lan baldintza duinak defendatzeko. Sindikatuok eskatzen duguna oso erraz ulertzen da. Gure lan egutegiak, txandak eta ordutegiak behar besteko aurrerapenarekin jakin nahi ditugu. Gure familia bizitza antolatzeko. Enpresarien nahia bada, orain arte bezala jarraitzea. Hau da, ia edozein momentutan, egutegiak eta txandak aldatu ahal izatea. Teknikariok ez dugu onartuko. Aldaketa garaia da gure sektorean. Hitzarmen kolektiboa orain. Jaiak bai, lan duina ere bai. Jaietan prekarietaterik ez eta abuztuaren 5ean greba.